Pilotaz egiten diren jolasek oro har aintzinako greko eta erromatarren artean zaletu ugari izan zituzten. Hau horrela izanik ere, ezin da ukatu euskal pilota edo pilota jokua izenaz ezagutzen dena euskal pilotarien artean garatu dela. Frontoi bat eraiki aurretik itxiala irekia izango den erabaki behar da. Izan ere, irekietan kontutan eduki behar da eguzkiak ezingo duela kirolariaren aurpegia zuzenean eraso, horregatik aurreko pareta iparraldera eraikitzea komeni da. Bestalde, frontoia itxiala irekia izateak ez du inondik ere jokoen arautegia aldatzen. Frontoi hauek kuadrotan sailkatuta egoten dira. Laugarrena falta edo hutsa da eta zazpigarrena pasa. Agindu hauek sakean bete behar izaten dira, pilotak aurreko pareta jo ondoren botea bien artean jo beharko duelarik. Edozein modalitate dela ere, sakez pasa egin ezkero bigarren sake aukera izaten da. Bestalde, utxik ez egiteko pilotak aurreko paretan beheko, goiko eta eskuineko marrez barrutik jo behar du. Ezkerrekoan goiko marraren azpitik eta eskuinaldean kontrakantxa bereizten duen marraz barrutik. Azkenik esan, tantu hasi ondoren, pilotari batek jaurtikitako pilotari ezingo diola arerioak bidea moztu, naiz eta argi ikusi hutsa izango dela. Kasu honetan, pilota gelditu duenak galtzen du tantua. Pilota berak ere, frontoiak bezala, urteak pasa ahala aurrerapen handiak ezagutu ditu. Gaurko piloten historia, kautxua asmatzearekin hasten dela esan daiteke. Ordura arte, bestelako gai xelebreak erabiltzen ziren piloten barrua egiteko. Kortxoa, lumak eta abar. Pilotaren barrua, kautxuzko bolatxo batek osatzen du. Kautxuaren kalitatea garrantzizkoa da pilota on bat egiteko, berak ematen baitio pilotari behar dituen hotsa, arintasuna eta iraunkortasuna. Kautxuaz bolatxoa egin ondoren, ariz naiz kotoiz estaltzen da. Ariaren kalitateak ere badu eraginik pilotan. Bukatzeko, 8 zenbakiaren forma duten bi larru zatiz estaltzen da guztia. Eskuzaritzeko diren pilotek larruzko estalki bakarra daramate. Erramintaz erabiltzeko direnak berriz bi. Pilotak boteen arabera biziak eta motelak izan daitezke. Gaitasun hau frontoien luzerarekin eta modalitatearekin erlazioan egoten da. Eskuzko saioetan erabiltzen den pilota da araututa dagoen bakarra, 63 eta 66 mm bitarteko diametroa eduki behar duelarik.